Bidezkorra liburuko historia, berez askoz luzeagoa da nire buruan. Azken batien hori izango litzateke historia horren lehen zatitxoa, lehen pausoa baino ez. Pertsonaia horietako batzuek urteak daramatzate, neure barruan xuxurlaka kontatzen bere historia. Hori pasatu izan zaitan Bilbo Samurai liburuarekin. Pertsonaia hori bueltaka ibili izan nire barruan historia pilo bat kontatzen. Hori da nik daukadan guztia ordainduko nukeena sentitzearren, baino jadanik sentitzen detena. Ni oso konstiente naiz zenolako privilegio deten barruan, olako gauzak bizitzeagatik. Ze badirudi xuxurla horiek kontatzen zanean Grekoen garaien musen mundua. Nik ez dut asmatzen. Benetan da norbaitek xuxurlatuko balit benetako historio bat eta nik ikusi edo sentitu egiten dut eta egin behar detena da albezain egoki islatu. Jadanik barruan xuxurlaka entzundako hori. Oso sentsazio itxia da eta kasu honetan historioa oso potentea da. Harik pilo bat du kontatzen dizkit oso iraganeko gauzak, 30.000 urte inguru ditu itxuraz, 8 izeneko edo izeneko protagonistatako batek, eta horrek emango dit aukera berbizitzeko garai haietako hainbat bizipen, niretzat oso deigarri edo interesgarri egiten zaizkidanak, esate baterako animalion eta gizakion arteko harremana. Daukagun animali urte gehien edo daramatzanak gurekin harremanean da txakurra edo garai batean txakurraren arbazuek otsua. Nola izango ote zen lehen momentu hori, askotan bizi izan dut, bertan egon gabe, baina askotan egon naiz, une hortan, eta xuxurlek hor juko naiz irudikatzen, ze kontatzen diaten, eta berdina esate baterako Neandertalen aferarekin. Neandertalak egon ziren gurekin, Kromagnonokin, milaka urtez, eta orain ez daude. Ze gertatu ote zen, askotariko hipotesiak daude, eta badirudi ezagututak izakiak, seguramente etzan izango oso modu paketsuan amaiera hori. Liburu honetan iragan horretaz hitz egiten dut hasieran edo hitz egin baino are gehiago iradokitzen dut, ze istorio asko jungo dira elkarren segidan, antzinako leize batea sartzen naizenien, hor sentitzen direnak, hor imaginatzen dezunak artista haiek ze nolako bizipenak zituzten, egiteko egin zituzten, artelan miresgarri, zoragarri eta sinestezin haiek. Liburu honetan iragana eta etorkizuna ere, ze apurka-apurka juntatuko dira. Beste gai niretzat itxiak ere badirenak, agian adimen artifiziala asko interesatzen zait gai hori, edo teknologiak nora garamatzan, aurrerapen guztiek bezala, baditu bere alde onak izan daitezkenak eta arrisku izugarriak. Asko interesatzen zait horrekin hausnarrean ibiltzea eta nola pertsonaiak dabiltzan erekin jota fuego horrekin bueltan, aukera zolagarria, nik neuko osatzeko historia horretan, lehen pausoa zuen hortatik abiatuta eta jakiteko nora joan daitekeen historia hori.